lujaldetasun ikuspegiak. Bueno, zazpiak bat, aspaldiko leloa, ez da hasierakoa, izan zen hasieran 3ak, 4ak bat ogibili zen kontua, ez? 19. mendean, iparraldetik etorri zen zera, ez zazpiak bat, baina, bueno, ja, Axuraren denboratik agertzen dira 7 probintziak, eta agertzen da Euskal Herria dela 7 probintziek osatzen duten herri hori. Bueno, baina azken urtetan ikusten dugu pixka bat izan dela urruntze bat. Hortaz arituko gara. Ametsak zailu zen bertso zati batekin, hasten dut pixkat gogo eta estaltzen badizkigu bi begi zapiak, ea nola marrazten ditugun zazpiak. Eta ea ezote garen ari, pixkat bizkarrea ematen batzuk bestei. Hemen jartzen dut Euskal Autonomia Erkidegoko mapan Basque Country jarrita bezala, askotan hori agertzen delako, deitzen delako Euskadi, edo Euskal Herria ezein bestetan baina begiratzen baldin baitugu Eusko Jaurlaritzako estatutuak eta hola Euskal Herria da jartzen dena, País Basko, eta abar, ez? Eta ematen du hori dela gaur egun Euskal Herria eta ikurrina ere horren bandera ofiziala dela eta ez Euskal Herriaren bandera ofiziala, eta dauden eztabaida guzti horiek. Bueno, iparraldetik behiratzen baldin badugu, Ipar Euskal Herriatik behiratzen baldin badugu ere, Ipar Euskal Herriari askok Pei Bask edo Euskal Herria erraten diote. Bai? Ez kasu honetan, guk iparraldetik ikusten dugunean, edo Nafarroako ikusten dutenean, Euskal Herria edo Euskadi Euskal Autonomia Erkidegoarentzat erabiltzen dela, besteak baztertuta sentitzen gara hortik, baina, bueno, iparraldetik ere gauza bera egiten da, Euskal Herria deitzen denean, Ipar Euskal Herria bakarrik, ez? Bueno, hori, zer den Euskal Herria, bakoitzak bere ikuspegia du, bere lujalde ikuspegia du, batzuentzat da Frantziako eskualde bat, beste batzuentzat da Espainiako eskualde bat, beste batzuentzat da nazio bat, bueno, ez da bai da horren inguruan, abiatzen da, eta nik liburu hau egitea, liburu hau egiten hasi nintzenean, badira, 10 bat urte izango dira, 2024an gaude, eta bai, baina 2014an bukatu nuen Lehen Mundu Gerrari buruzko liburua, eta ordurako ja unibertsitatean lanean, eta iritzi artikuluak eta idazten ari nintzen berrian, eta gogo eta horrekin banen bilen asko, ez? Kezka horrek asko elikatzen ninduen, eta 2014tik 2017 bitarteko tarte horretan idatzi nuen liburu hau, orduko kezka horiekin, eta orduan ikusten nuen bilakaera hori pixkat adierazteko asmoz. 2017an bukatu nuen, 2018an publikatu zen, martxoan. Bueno, zenbait apunte nortasunari buruz, enez hemen ez dut sakonduko gaia. Liburuan nahiko sakon esplikatzen ditut lujaldearen eta herriaren, lujaldearen eta nortasunaren arteko loturak. Eta hemen, bere garaian, aurkezpen hau prestatu nuenean, argazki hau pentsatu nuen erabiltzea, Palestinak bat da, hemen zuhaitzari lotuta ikusten duguna, eta han atzean ikusten da Israelgo militaren auto bat. Bueno, bere garaian oraindik pilpilean zegoen Israel eta Palestinen arteko gatazka, eta gaur egun badakigu zer pasatzen ari den. Kontua da, lugalde batek, edozein milaka urteko historia daukala. Lugalde batean, ez baldin bada, eta hala izan da ere, inor bizi, ez baldin bada inor bizi, baina lugalde mundu guztia dago populatuta, baita Ipar poloa eta Hego poloa ez dakit, eta Saharan ere egongo dira zer batzuk. Lugalde guztia dago, mapa behiratzen baldin badugu, ez dago estatu baten eraginpean dagoen lur zatirik. Badago baten bate, hola zati txikiren bat, ez duen inork nahi, edo lako gauza bitxikeria batzuk badaude, orokorrean
munduko mapa begiratzen baldin badugu, dena dago estatuen artean banatuta. Eta jendea bizi den puntutik lurralde batean, gizartea egituratzen da, gizarte horrek badu bere ohiturak baditu, bere hizkuntza badu, eta pixkanaka bere ekonomia ere osatzen du, bere baliabideak baditu, eta lurralde bakoitzean garatzen da herri bat. Eta horrek ematen dio lurraldeari historia. Baina, ze pasatzen da? Denborarekin, gerta daiteke, ondoko lurraldeko horiek begiz joa izatea lur hori hobea delako. Demagun, bazka hobea dela ardientzat, adibide bat emateko. Eta hor sortzen dira gatazkak, bi lurralde kudeatzen dituzten, bi jende talderen artean. Orduan lurraldeko gizarte horiek egituratzen dira, baita ere politikoki, eta beren formak ematen dituzte, beren lurralde hori defenditzeko. Orduan, denborarekin lurralde horien kudeaketa estatuak sortu dira, eta ziren egan beharko nuke, ari naiz milaka urtetako historiaz, eta gatazkak, gerrak zeinek hartuko duen eremu baten kontrola, ez? Orduan, lurraldeak badu bere historia, eta historia ere lurraldetan osatzen da, ez? Eta hemen argazki hau aukeratu dut, hain zuzen, olibondo bat ikusten dugulako botata, eta Israelek egin zuena zen duela hamarkada batzuk, historia begidatzi, Palestinako, beste hainbat gauzen artean, Palestinako olibondo guztiak moztu, egotik atera, eta basamortu bihurtarazi. Eta horrek dakarren mezua da, hemen ez dago baliabiderik, basamortua da, ez dauka baliorik lujonek, eta abar. Gezurra da berez, olibondo horiek hor ziren, eta horrek ematen zion balioa, ez? Orduan, kolonizatzaileak edo konkistatzen duenak, herrialde bat menperatzen duenak, herri horren baliabideak ere eta herri horren historia ere ezabatu nahi izaten ditu. Baina lurraldeak badu bere historia eta edozein egungo egoera ekonomiko, soziologiko eta historiak esplikatzen du. Bueno, ze pasatu da Euskal Herrian? Euskal Herrian ere izan da, Ejesuma, Nafarroko Ejesuma, Baskoniako dukegia lehenago, eta abar. Ez dute eginen, orain, zenbait mendetako historia, baina bai konkistatik zenbait mendetara gertatu zena. Pixkanaka, hasten ez Ipar Euskal Herriko kasuarekin, izan zen hizkuntzaren ordezkatze bat. Eta Frantziak 19. mende bukaeran lehentasun gisa jarri zuen, Frantziak aspalditik kontrolatzen zuen Ipar Euskal Herriko lurraldea, baina, eta Frantziako iraultza ere izan zen, 1789, baina 1870 arte, jendeak, gehienek, ez zekiten frantsesik. Behintzat, Frantziako mapa kokatzen badugu, Frantziako maparen erdian, erditik behera. Oksitania, eta Euskal Herria, Katalunia, Kortxika, eta Bretainia ere bazegon, mendebaldean. Han jendeak ez zekien frantsesik, eta Frantziaren kezka izan zen, bai, egin genuen Frantziako iraultza, Frantzia estatu moderno, haundi gisa egituratu genuen, baina frantsesak ez ditugu egin. Gure herritarrak ez dira frantsesak. Hizkuntzaz, ez dira frantsesak, kulturaz ere ez, eta orduan 1870 aintzina, hor sortu zen hirugarren errepublika, lehentasuna izan zen gizartea frantsestea. Pixkanaka izan zen hizkuntzaren ordezkatze bat, eskolaren bidez, besteak beste, komunikabideen bidez, lehen mundu gerra eta abar. Baina mezua zen Euskara, Oksitanoarentzat gauza bera, eta Bretoiarentzat gauza bera. Denek lekukotasun bera ematen dute.
hizkuntza honek ez du ezertako balio. Eta zuk euskara baldin badakizu, euskaldun izateagatik zara txiroa, pobrea, baztertua, baserritar, atzeratua, eta abar, eta abar. Zu norbait izan nahi baldin baduzu bizitza honetan, zure maila soziala igo nahi baldin baduzu, eta beraz baliabide ekonomiko gehiago nahi baldin baduzu, frantsesa jakin behar duzu. Eta orduan etzen pentsatzen elebiduna izan zitekenik. Bueno, orduan frantsesa izateko euskarari uko egin behar zitzaion. Hori ez da errepresioa, zuzenean, etzen debeku zuzenik zen, bereziki presio psikologikoa, errango nuke. Ez dakit ikusi duzuen Josu Martinezen Bizkar Soro filma, ez baduzu oraindik ikusteko aukerarik izan, gomendatzen dizuet aukera baldin baduzue ikusteko. Oso ongi adierazten du hizkuntzaren ordezkapen hori. Bueno, badakizue aldiz Hego Euskal Herrian zer pasatu zen, azken 1 urteetan behintzat, eta lehenagotik ere dokumentatuak dira, nik liburu batzuk daude interesgarriak Pako Aristirena adibidez, dokumentatzen ditu euskararen kontrako erasoak mendez mende, Torrealdairen liburua ere badago. Bueno, hor, Espainiak jokatu du bortizkeriaren bidez, represioaren bidez, debekuen bidez, eta hor dago noski frankismoaren garai hori guzia. Beraz, izan da, nik konparatuko nuke Frantzia azeriarekin eta Espainia otsoarekin kasu honetan gure aurka nola jokatu duten, ez? Bueno, lurraldeak markatzen du baita ere gure identitate nazionala. Lehen egan dut, ez? Eremu guztiek badutela, toki guztiak estatu baten eraginpean daudela. Beraz, ze pasatzen da, askotan, jaten du, ni euskalduna naiz. Eta norbaitek erantzungo digu, eta zer jartzen du zure nortasunagiriak. Nortasunagiria da, agiri administratibo bat, legez behar dudana, polizia gelditzen banau, edozein kontu administratiborako eskatzen didatelako, hegazkin hartu nahi baldin badut, behar dugu. Ez da, nire nortasunagiriak Republik Frantzez jartzen duelako, frantsesa naizela. Kontua da, horrekin ere jokatzen dute, jende askok ez diote buruari gogoeta politiko hori egin arazten, bederen errango nukenik Hego Euskal Herrian 19. mende bukaera arte eta Ipar Euskal Herrian 60ko hamarkada arte, ez zela hasi pixkat erraten, ez ni enau, nire nortasuna ez dit markatzen lujalde hontan zein estatuk agintzen duen, ez? Ni Hendaian bizi naiz, Baionan sortua, Hendaian sortu banintz, edo Baionan sortu naizen bezala, frantsesa izango nintzateke ofizialki, eta sortu banintz, 100 metro urrunago Irungo lurretan, espainola izango nintzateke, bai? Naiz eta euskalduna izan, baina ze lujaldeko zezatitan sortu naizen, eta horrek ematen dit nortasun bat. Bueno, eta horrek eragin handia dauka. Noski, ez dugu berdin ikusten gaur egun. Nik beti gogoan dut iparraldeko militante horrek baitu 70 bat urte, baina beti kontatzen zuen elkarrizketetan beira. Gu, baigorriko euskaldun bat, baina orduan abertzalizatea zen, etzen planteatzen ere ez, eta gazte batzuk hasi ziren erraten, ez, hau nazio bat da, nazio zapaldua da, eta gu ez gara frantsesak, euskaldunak gara, eta hola eta. Guk egin genuen gure gazte garaian, ibilbide, pentsamendu bat gure, pentsamendu politiko bat eraiki genuen, hausteko edo desikasteko frantsesak ginelako hori, eta eraikitzeko, ez, gu euskaldunak gara, eta gu abertzale bihurtu ginen, zuek gazteak abertzale sortu zineten. Nire gurasoak abertzaleak dira. Nik ikastolan ikasi nuen, beraz, nik ez dut gogo eta hori egin behar izan. Bai?
Ez dakit gaur egungo gazteek, eta bereziki hemen, Euskal Autonomia Erkidegoko gazteek, gatazka hau bizi izan ez dutenek, ematen du orain bake giro batean gaudela, eta ez dela zapalkuntzarik, eta autonomia, eta bar, hain garbi duten, hau ez da Espainia. Hain garbi erraten duten, hau ez da Espainia. Nik askotan entzuten dieten ikaslei, hemen Espainian. Bai, orduan, zerbait gaba aldatu da. Bueno, estatu batek badu indarra, simboloen bidez, hainbat tokiren bidez, baita ere nortasun sentimentu hori emateko. Hemen jarri dudan irudia da, Frantziako futbol selekzioak munduko futbol kopa irabazi zueneko irudi bat. Eta noski, bueno, Espainiak ere irabazi zuen behin, eta ikusten dugu halakotan ze oldajaldi izaten den, eta ze nazioaren garaipen bat bezala, ez? Eta hori ospatzen da, eta simboloiek asko erabiltzen dituzte nazioek, estatu nazioek. Bueno, ez dakit, estatu nazio, nola ditu behar diren. Bueno, orain gaudu ariketa txiki bat. Nik erakotxuko euzkizuetzen baita argazki, zuek pentsatu zuen baitan, zein egiten zaizuen ezagun, eta zein ez. Bueno, hemen egon balira alde baten iparraldeko entzuleak eta beste hegoaldeko entzuleak, eta eskualtxatzeko ariketa egingo banu, ikusiko guneko berehala. Eta hola, eta gero beste batzuk denek ezagutzen zinetuztenak. Zeren arabera, batzuk ezagutzeko Espainiar kultura edo Frantziar kultura, hau da, batzuk ez dira ezagutzen Espainiatik kanpo eta beste batzuk ez dira ezagutzen Frantziatik kanpo. Baina, Hego Euskal Herriko gehienek ezagutzen dituzte Espainian oso famatuak diren pertsonak, eta Ipar Euskal Herriko gehienek ezagutzen dituzte Frantzian oso famatuak diren pertsonak. Askotan, euskal artistak eta euskal politikariak baino gehiago, bereziki gazteagoek. Eta hor dago bereizketa handi bat. Gero, badira argazki batzuk, segurazki denek ezagutzen, gaur bada belaunaldi kontu bat, eta denek ezagutzen dituztenak. Eta dira, edo anglosaxoiak direlako, edo mundu osoan ezagunak direlako, edo Euskal Herrian oso ezagunak direlako. Bueno, horrek erakusten digu pixka bat, zerk bereizten gaituen eta zerk batzen gaituen. Eta hortik noa orain urrengo minutuetan. Bueno, badago kultura. Bereizten gaituen elementu bat da kultura. Estatuetako kulturak indar handia du, baliabide handiak ditu gutako bakoitzaren gana heltzeko. Kultura dominatzen duen kultura boterearen kultura hori alde guztietatik sartzen zaigu. Eta hor, gaur egun bidasoa muga handi bat da. Garai batez, uste dut, Europako, bederen Europa mendebaldeko artistak eta gehiago ibiltzen zirela, ezagutzen zirela Europan. Frantziako aktoreak ezagunak ziren Espainian, edo Espainiako kantari batzuk ezagunak ziren Frantzian, eta abar. Hori asko aldatu da azken hamarkadetan, bai? Bueno, kultura dominanteak markatzen digu erreferentzia bat. Egin nahi baita, nik hau behar bat ezagutzen duzu ez dakit. Ze hau aspaldiko aktore bat zen, frantsesa, baina, bueno, Espainiako telebistan ere honen filmak botatzen dituzte edo bota izan dituzte.
beste irudi bat erakus nezake, baina jandarmearen irudi bat baliatu nahi nuen, ez? Hau, iparraldean denek ezagutzen dute. Ume guztiek, eta ez dakit gaur egungo umeek, nire garaiko umeek, denek baje egin dugu honekin. Frantziak, Espainiak bezala, sekulako baliabide kultural pila dute erreferentzia komun bat sortzeko. Beraz, hauekin, nik honen txisteak konpartitzen baldin baditut zuekin, edo nire beste edozen lagunekin, ez dugu elkar ulertuko. Paristar bati, edo bordeleko bati, edo hitz egiten dut honen filmari buruz, berehala ulertuko dugu elkar. Kulturaren indarra eta estatu batek badu baliabidea kultura hori eta hitza erabiliko dut, inposatzeko. Unibertsitatean bai liburua, zelen galdetu diazuia aldatu diren gauzak, liburua idatzi nuenean datuak kezkagarriak ziren. Ipar Euskal Herrian euskaraz ikasten duten ikasleak, sehaskan ikasten dute, ikasleen 80% joaten zen Frantziara ikasketak egitera. Oso zaila zelako batetik Hego Euskal Herriko Unibertsitateetan sartzea, prozesu administratiboak oso kompleksuak zirelako, inkompatibilitate administratibo asko, eta orduan zen sekulako oztopoak bazeuden, baina bazen baita ere mapa mental hori, ez? Buru mapa hori, non herriko ikastolan ikasiko dute lehen hezkuntza, gero joango dira eskualdeko herri handiago batera bigarren hezkuntzako lehen zatia, kolegioa deitzen dena, eta gero lizeoa deitzen dena, bigarren hezkuntzaren azken zatia, azken 3 ikasturteak Baionan. Eta, beraz, eskailera horietan, urrengo maila, etzen ikusten Donostian edo Bilbon, ikusten zen Pauen, Bordelen edo Oksitaniako Tolosan, bai? Eta ikasle horiek joaten ziren diot, gaur egunero kopuru oso handia da, kontuz. Baina aldatu da pixkat. 80%, eta pentsa ze kezkagarria, 80% sehaskan ikasi dutenak, sehaska eraikitzeak eta ikastolen zerak dakarren lan, diru, guzti horren ondoren, 80% Frantziara ikasketak egitera, eta horietatik erdia gelditzen ziren ikasketak egin zituzten lekuan. Hango norbait ezagutu zutelako, eta beraz han ezkondu zirelako, eta han egin zutelako familia, edo han aurkitu zutelako lana. Beraz, sekulako odol ustea. Arazo administratibo horrengatik. Orain, lan handia eginda azken urteetan, arazo administratibo horiek pixkat arintzeko, baita ere kontzientziak, iparraldeko ikasleen eta ikasleen gurasoen kontzientziak ere aldatzeko, eta orain gerotak gehiago dira Hego Euskal Herrira datozenak unibertsitateko ikasketak egitera. Alderantzizko ez dut aipatu, Baionan ikasketak egiteko aukera handirik ez dago, berez, ez da fakultate oso handia, baina hegoaldekoek Baionan ikasi nahiko balute, frantsesez egin beharko lukete. Baionan ez dago euskaraz ikasteko aukerarik, salbu euskal ikasketak. Eta horre, hainbat ikasgai frantsesez dira. Beraz, zailagoa da hegoaldekoak iparraldera joatea ikastera, alderantziz baino. Baina, hori berez aurkezpenaren bukaeran kontatu beharko nuke, ze 3 bloketan daukat, baina, nola ez dudan pentsatu alako diapositibarik, baina auge ikus daiteke edo pentsa daiteke, euskarazko kanpusa handi bat egitea Baionan, eta orduan bai, hegoaldeko ikasle asko joango lirateke Baionara, eta horrek eragina izango luke Baionako giroa ere gehiago euskalduntzeko. Eta hemen, sartu dut, hau da, sartu dudan gai berri bat, liburuan edo nuena aipatu, edo gutxi, ze orduan ez zen, eztabaida hori ez zegoen, hainbeste, etzen hain garatua, da, ikastola publikoa, ikastola pribatua, auzi hori. Onoski, nik irakurtzen ditudanean, ikastolen elkartearen baitako ikastolen kontrako kritikak, segregatzaileak eta burgesak eta bar, ez da kontuan hartzen Euskal Herria, Euskal Autonomia Erkidegoa,
Euskal Herriaren zati bat baizik ez dela. Guk kontsideratzen badugu, hemen ez dago arazo nazionalik, zapalkuntza arazorik, herri hau ez da zatikatua, EAE da Espainiako eskualde bat, Espainiako autonomia bat, eta punto, eta ez dago hemen bestelako gatazkarik. Beraz, normalizatzen baldin badugu antolaketa administratibo hori, orduan, publikoa da, eta bestea pribatua da. Eta ez dago, hemen, noski, gogoratu behar dugu, ikastolak 7 probintzitan daudela, proiektu nazional bat direla, bai proiektu pedagogiko bat daukatela, ikasmateriala sortzen dutela, eta elkarren arteko elkartasun sare bat ere badela. Eta beraz, ikastolen elkarteko gurasoek urtean ematen duten diruaren zati bat, joaten da elkartasun kutxa batera, eta hor laguntzen dira Euskal Herriko gune erdaldunenetako ikastolak, han ikastolak eraikitzeko. Beraz, hor, kentzen baldin badugu herri zatitu, zapaldu garelako parametroa gure ekuazioetatik, ez diegu galderei modu egokian erantzungo. Beraz, hau da, adibide oso garbi bat, antzi dugu herri zatitua garela, antzi dugu Euskal Autonomia Erkidegoa ez dela sekula izan gure proiektu politikoa, ze gogoratu, Franco hil eta gero, berez asmoa zela, eta hori idatzita dago Espainiako Konstituzioan gainera. Autonomia Erkidegoa hegoaldeko 4 probintzitarako. Eta, bueno, PSOEk egin zuen azken momentuan atzera eta hori ez zuen onartu, eta ez dakitze negoziazio izan ziren EAJak hori onartzezan, baina Ezker Abertzaleak ez zuen onartu. Eta Ezker Abertzaleak pasatu ditu hamarkadak horren aurka hori etzela gure proiektu politikoa, ez? Gertatzen den horren, ematen du normalizatu dela, goera administratibo hori, edo antzi dugula, hori ez dela gure herriaren errealitatea, eta horrek dakar gero zenbait eztabaida bide okerretik interpretatzea, ez? Irakaskuntzarena, adibidez, ez badugu kontuan hartzen errealitate hori, eztabaida ematen du elkar ulertzen ez duten talde batzuk ari direla eztabaidan. Ez badugu ikusi nahi elefante txuria gelan, arituko gara beti bazterretik begira, ez? Ulertzen adierazten nahi duena, ez orentxe, ez da nire asmoa gai hontaz hitz egiteko asko, edo luzez, baina da gure herriaren zatiketaren ondorio bat. Erdara, bueno, lehen aipatu dut, erdararen zati bat, baina noski, erdarak ere zatitzen gaitu. Erdarek zatitzen gaituzte, norbaitek ez badaki frantsesik, beti da, eta Ipar Euskal Herrira joateko, frantsesek jakin gabe, jakin da populazioaren ehuneko, ez dakit, gaur egun ehuneko 20 inguru direla euskaldunak, kostaldean ehuneko 10 bat, Baionan Angelumiagitzen horrendik gutxiago, beraz probabilitatea euskaraz mintzatzeko zailagoa da. Hego Euskal Herriko hainbat lekutan ere, espainolik ez baldin badakigu, probabilitatea euskaraz mintzatzeko zaila dagoan erdara zatiketa faktore bat da. Eta nahi dut aipatu ekonomia. Ze oro, ekonomiarena oso adierazgarria da adibide hori. Eta ekonomiaren bitartez, nahiko nuke azpimarratu, ezin ditugula gaiak zatika aztertu. Askotan joera dugu atalka egiteko, ez? Gizarteko gaiak, gizarteko gaiak, ekologia. Sindikalismoa, enpresagintza, euskara aparte eta abar, ez? Dena lotuta dago. Nik nik lan egiten dute Mondragon Unibertsitatean, beraz, enago erakunde publiko batean lanean, baina lan egin nahiko banu. Hego Euskal Herriko ikastetxe publiko batean, derrigorrez,
egin beharko nuke espainolezko ze bata. Espainaiz, espainola. Ni Madrilda izango banintz sortzez, ez lideakete, edo jasateko banintz, de facto ulertzen da espainola badakidala. Baina Baionakoa izanik, ulertzen da ez dakidala berez. Eta beraz, hemen lan egiteko, bermatu behar dut, nahiz eta euskara irakasteko izan, bermatu behar dut, espainola badakidala. Ze konstituzioak dio, derrigorrezkoa dela, espainera jakitea. Bueno, zuetako edozeinek lan egin nahiko balu Baionan, Hendaian, Irungo batek nahiko balu lan egin Hendaian, frantsesek jakin gabe, ezin du. Bai? Horrek ze ondorio du. Demagun, familia bat. Hartuko dugu, Uztaritzeko familia bat. Familia horretan, badaude 2 seme alaba, eta demagun, semea joan zen ikasketak egitera Bordelera, edo Frantziako beste leku batera, eta han ezagutu zuen bikotekidea, ezkondu zen, familia egin zuen, eta familia horretan, Uztaritzeko familia horrek, ja, bere seme alabetako baten familia politikoaren mapa Frantziara begira dauka. Bai? Bere alaba, edo semea dauka, bizitzen Frantziako ezakitze tokitan. Ara begira dago familia hori. Beste Euskal Herrian galditu da bizitzen. Baina ezkondu da Frantziatik Euskal Herrira lanera eta bizitzera etorritako batekin, eta Frantziako beste eskualde batekoa. Beraz, familia horretan, badauzkagu seme alaba, 2 seme alaba, eta haien lotura sentimentalak edo eraiki duten familiak lotzen ditu Frantziarekin. Hain xuxen, frantsesa jakitearen bidez, edozeinek lan egin dezakelako Frantziak kontrolatzen duen lujean. Irungo batek ezin du Hendaiako liburutegiko liburuzain izan ezpadaki frantsesik, baina paristar batek izan aukera dauka Hendaiako liburutegiko liburuzain izateko, nahiz eta ez dakien euskararik. Hizkuntza, ekonomiak bere hizkuntza dauka. Ekonomiaren hizkuntzaren bidez eraikitzen da baita ere lugalde sentimentu bat, identitate bat, ze azken finean nik frantsesa jakiteari esker lan egin dezaket Frantzia osoan eta Ipar Euskal Herrian noski. Eta beraz, edozein frantsesentzat Ipar Euskal Herria da lanerako leku posible bat. Edozein espainolentzat Euskal Herria lanerako leku posible baten bezala. Badakigu, eztabaida dauden orain, hizkuntza eskakizunen inguruan eta hola. Eztabaida dago, euskarak ez duelako espainieraren eskubide bera. Bueno, horrek eraikitzen du baita ere herri ikuspegi bat, lujalde ikuspegi bat. Uztaritzeko familia horretako seme alabak euskara jakiteari esker lanean ariko balira bat Demagun Gipuzkoan eta bestea Lapurdin, baina ezkonduta bizkaitar batekin eta bizkaitar hori Lapurdinari da lanean euskarari esker, familia horren mapa politikoa Euskal Herria izango litzateke eta ez Frantzia. Beraz, ekonomiak markatzen du, ekonomiak baldintzatzen du gure nortasuna. Ekonomiak hizkuntza bat dauka, ekonomiak jaten da, frantsesez pentsatzak espainolez edo baden esaera hori eta euskaraz ere zut ezagutzen, baina diruak ez daukala usainik. Diruak badauka abegi bat. Dirua hizkuntza batean mintzo da. Bueno, gertatzen Alemaniara baldin bagoaz, badakigu alemana ikasi behar du, inork ez digu ejango. Alemana zaila da, eta ez dakitzez ez. Ikasiko dugu, eta punto. Eta ez badugu ikasten, itzultzen gara ona, eta hori neok ez du zalantzan jartzen. Bakrik jartzen da zalantzan, herrialde zapaldu batean, zapaldu hartako hizkuntzan mintzatu nahi denean. Bueno, gero bada beste galdera bat, eztabaida badago, ea, hori ere, orain ez da inbeste aipatzen, garai bat ez aipatzen zen. Euskaldun guztiek ikasi beharko genukela bai frantsesa eta bai espainola.
Besteak beste, hegoaldekoek frantsesa ez jakitearengatik ez direla joaten iparraldera, eta frantsesa jakingo balute gehiago joango liratekeela iparraldera, eta nik hor ulertzen dut, hori, eztabaidatu izan dut batzukin, baina ikuspegi euskaltzale batetik eta euskararen alde egin nahi baldin bada, aldarrikapena izan behar da, Ipar Euskal Herrian euskara ofiziala izatea, eta Iparralde Euskal Herrian euskara irakastea, sistematizatua izatea, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroko zati batean den bezala. Ez hegoaldekoek frantsesa ikastea iparraldera joateko, baizik eta iparraldekoek euskara ikastea, hegoaldekoak iparraldean ere eroso egoteko eta iparraldekoak hegoaldera ere eroso joateko. Ulertzen. Gero, nik ez dut hizkuntzak ikastea, beti gauza aberasgarria da, ona da, eta dudarik gabe. Baina hemen ze aldarrikatzen ari garen hori neurtu behar da, ez? Zeren eta Euskal Herrian, bai, hizkuntza gatazka dugu, eta badago esaera bat, ez dakit zein, enaiz gogoratzen nahi zein autorerena den, baina. Nonbait baldin badago bi hizkuntzen arteko talka bat, da, bi hizkuntzeta horietako bat, indajez eta bortxaz iritsi delako herrialde horretara. Bai? Frantsesa ez da nagusitu naturalki. Frantsesa nagusitu da Ipar Euskal Herrian, euskaldunak gutxietxe dituztelako, euskaldun izatearen lotxagatik, ordezkatze demografiko baten bidez ere, sekulako emigrazio pila, sekulako milaka eta milaka joan ziren Ameriketara, eta beste milaka eta milaka etorri ziren Frantziatik. Dirudunak eta bar. Orduan, ez da prozesu natural bat izan. Eta gero badago beste, zatiketa elementu bat, eta hori nahiko begia da, sukalkia jarri dugu. Hori ez du nik asmatu, nik Xabier Morizari entzunion behin irratian, baina ez dakit Xabier Morizarena den ere. Azken urtetan, badago alako joera bat, euskara batua artifiziala da, hori ez da naturala, ez dakitze eta bakitze eta... Eta euskalkian egiteko joera bat, hola pixka eta jo, eta noski, gaur egun, nork hitz egiten du, gaztetan diot, euskalki bat puru-purua, benetan euskalkia. Gaur egun nahasketa asko gertatu da, familia guraso asko dira, izan daiteke bata jasateko eta bestea Gipuzkoako beste eskualki bat hitz egiten duena, edo nafar bat eta bizkaitar bat, edo ulertzen, eta etxe horietan sortzen den hizkera, ez da euskalki garbi-garbia hori bat, eta bi, askotan, badago, askotan gaizki egiten direla hainbat gauza, ez, eta aurrekoan, Eibarko lagun batek aipatzen zuen, Eibarren gaztek joera isa egiteko bukaeran, ez? Trikitixa bezala, ez? Nez gogoratzen zein zena adibidea, baina badaude hitz batzu, aitxatxia dutelako edo hola, ez direnak bukatzen ez da Eibarren isa bidez. Eta esageratzea hori, jakin gabe, bertako, euskalkian nola den, ez? Orduan, sukalkia. Kontua da, joera hori, hemen jarri dudan esaldia, hau ez da gure eskuara, da, gogoratzen naiz, norbaitek, egunkaria sortu zenean, aspaldiko da historioa, baina, segitzen du batu hori ez da gure euskara, noski, hizkuntza guztiek dute beren, hizkuntza handi guztiek dute beren hizkera estandarra, behar duguna literaturarako, akademiarako, kazetaritzarako, zientzietarako, publiko zabalarei zuzendu behar bagatza izkio, hitz egin behar dugu, idatzi behar dugu, modu estandar batean, eta horrek ez du inondik ere, pobretzen gure euskara. Baina badaukagu, momentu honetan, eztabaida nahiko mingarri bat. Uste dut hori pixkat baretzen hasi dela, iruditzen zait, baina behar badauker nago. Baina zer batzen gaitu. Euskarak, dudarik gabe, batzen gaitu. Ni gaur hemen ari baldin manaiz zuen artean hitzaldi bat ematen,
Ni hemen ari baldin manez lanean, nik baldin badut konexio emozional bat, kultural bat, sentimental bat, dena, euskarari esker. Ni ez banu euskararik mintzatuko, ez banintz euskalduna izanen, eta euskalduna diot, euskaraduna, euskalduna izanen, egoalderatuko nintzateke, behar bada Sagardotegian mozkortzera, Donostian pintxo batzu jatera, eta behar Bilbora kontzerturen batera, ora handi bat etortzen denean, eta punto. Nik ez banu euskararik jakinen, ez banintz euskalduna, nire mundua Frantziara begira egongo litzateke. Nik gaur hemen baldin manago, eta nik nire hageman sare zabala Euskal Herri osoan baldin badut, eta euskarari esker. Horrek jartzen gaitu konektatuta. Eta elkar ulertzen dugu. Ez dugu elkar ulertzen bakarrik. Elkar ulertzen dugula diodanean, enezari ulertzen dugu hizkuntza. Beste gauza askotan elkar ulertzen dugu. Eta nik frantsesa ulertuta ere, frantses batekin ez dut elkar aditze bera. Nik badakit frantsesez hitz egiten, badakit espainolez hitz egiten, eta ingelesez holaxe, baina nik ez dut konexiorik bordeleko batekin, hemengo batekin dudan bezala, naiz eta hizkuntza bera mintzatu behin, etorri zitzaidan ikerlari gazte bat, master bat egiten ari zen, eta haren gaia zen, ikastolan ikasi genuenok ze nortasun sentimendu genuen. Eta ari zen, zergatik nintzen frantses sentitzen, ez? Eta ejan nion, beira, nik espainola badakit. Beraz, Argentinako kultura guztia zinema eta literatura eta jaso ditzaket. Espainola badakit, nau horrek Argentinak egiten. Edo nau horrek espainol egiten. Eta hola ulertu zuen. Frantsesa egiteak nau era frantses egiten sentimentalki. Beraz, euskarak bai batzen gaitu. Uste dut gure nortasunen ardatz bada. Eztabaida badago ere, momentu honetan, eta hori nire liburu aterata gero azeleratu den eztabaida bada, gure herri proiektua, gure nazio proiektua, eta ezin dela euskaran ardaztu. Batzuk hori defendatzen dute, baina, niretzat Euskal Herria ez balitz euskaran ardaztuko, Euskal Herria ez balitz euskalduna izango, nik ez dut herritar gisa, ni ez balitz euskararen gatik, eta ego Euskal Herri independente bat demagun, oraingo zer linguistiko berarekin baldin bada, euskara ez balitz egonen, nik ez dut euskal estatu baten beharrik ez bada euskara salbatzeko. Nik badut frantses estatuko hiritartasuna, eta ematen dizkit, nahi ditudan privilegio guztiak. Ez dakit Espainiako hiritartasuna izateak berdin ematen dituen, suposatzen dut baietz, ezken Europako batasuneko bi estatu dira, baina munduan dira bi estatu hobe dela alegia frantsesa edo espainola izatea malikoa baino. Munduan gaindi mugitu nahi baldin badugu. Beraz, hori ere kontuan hartzeko, ez? Nik pozik nago daukagun gizarte segurantzarekin eta hainbat gauzekin, eta nizuekin baldin banago da euskararen bidez. Kulturak batzen gaitu. Beraz, lehen egan dizuet kulturak bereizten gaituela, baina kultura da baita ere gure batasuna. Hor dago, borroka kultural bat. Baliabide desoreka daude, frantses kulturak eta espainol kulturak askoz baliabide gehiago dute gure gana heltzeko, beren batu, kulturak ere batzen gaitu. Eta kultura, musika, kantua, bertsoa, dantza, eta hor ere elkar ulertzen dugu. Bakoitzak izango ditu bere gustuak, ez? Baina kultura horren indargune bat da guk egiten dugula kultura hori. Gure komunitate honek egiten duela kultura hori, guk bizi dugula, guk jasotzen dugula, eta hor konpartitzen ditugula gauza asko elkarrekin. Eta erreferentzia komunak. Batzen gaitu, Maialen Lujanbio, denak ez dira bertsozaleak izango, baina euskaldun guztiek badakiten orden Maialen Lujanbio. Bertsozale izan ala ez.
Eta hor sortzen dira batzutan, eztabaida batzuk oso eztabaida zailak gara Euskal Herrian, eta hor bek betetzen denean, pertsolariekin beti badago kritikaren, negozioa eta ezakitze, eta behar ditu gauza xumeak, bai, baina bek betetzen duzu, edo estadio oso bat betetzen duzu artista anglosaxoi batekin edo espainol batekin, eta han dago negozioa eta betetzen diralakoak astero ezakitzen bat, edo zineman eta behin bek betetzeagatik ertzainak taldearekin edo bertso txapelketarekin, iruditzen ari garenik gure arima saltzen, ez? Baina, hori beste eztabaida bada. Baina batzen gaitu, eta hor erreferentzia komun handana bat sortzen da. Kulturak, komunitateak egiten du kultura hori ere bai. Gure kulturaren indargunea da, oraindik indargune izaten segitzen du, kostako zaigu lehiatzea Game of Thrones bezalako serie batekin. Kostako zaigu lehiatzea Madonna batekin. Baina, kulturaren indargunea da, gure kultura oraindik egitik egiten dela, militantziatik edo lan voluntariotik, elkar lanetik, egiten da egiarentzat, eta gure baliabide xumeekin, oraindik badugu komunitate izaera hori, eta horrek lotzen gaitu, komunitate gisa egiten dugu kultura hori komunitatearentzat, eta hori sekulako lotura trinkoa da. Eta hemen bizi den norbaitek, kanpotik baldin badator ere, nahi baldin badu integratu ongi, edo ez izan pertsona bakarti bat jende multzo baten erdian, komunitate hortan parte hartzen baldin badu, hemengo bizien parte hartuko du. Eta hemen komunitatean parte hartzeko euskal kulturatik egiten da. Herri ekimenak, horiek ere batzen gaituzte, Euskal Herria zuzenean irudi bat jarri dut, baina komunitatetik egiten dira hainbat, ez bakrik kulturalak, beste hainbat ekimen dauzkagu, eta politikan jartzen dugu beti foko guztiak politikarien gainean jartzen ditugu, baina zenbat eta zenbat herri ekimen dauden ekologiaren inguruan, elkartasun sozialaren inguruan, kulturaren inguruan noski, hezkuntzaren ekimen pila bat daude, oso herri ekintzailea da oraindik ere Euskal Herria, eta horrek ere sortzen ditu zubiak. Hala ere, badaugu oraindik zer egin, eta hemen ideia batzuk, gero galderak eta baldin badira lasai gustora hitz egingo dugu. Ekonomia, lehen aipatu dut. Ekonomiaren hizkuntza estrategikoa da, ekonomia, eta hor eraiki beharko genuke euskarazko ekonomia sare bat. Nik aipatzen dut ekonomia eta hagemanak, jende hagemanak, bikote hagemanak eta ez? Nire lagun batek, Gaizkaran gurenek modu gordinagoan jaten du, batzeko dirua eta sexua. Izango naiz pixkat eta leunago, baina sare ekonomiko bat euskaraz sortzeak egiten du ere egi bat. Badago, ez dut erakutsi banuen diapo bat lehen erakusten nuena, baina behin, hola, ari nintzen gosaltzen, banaukan hola, iparraldeko baserritar baten produktu bat, eta honi etiketa irakurtzen hasten ez, etiketa guztia frantsesez zen. Baserritarra ezagutzen dut ongi, abertzalea, oso abertzalea, euskalduna, etiketa guztia frantsesez. Eta nire behar, zergatik egiten duzu etiketa frantses hutsez? Egia da legez, Frantziak behartzen duela frantsesez etiketatzera. Baina ez du debekatzen elebiduna egitea. Zergatik egiten du? Hau da, pentsatu nuen, frantsesez egiten baldin badu etiketa, egan nahi du bere buruan dagoen merkatua, produktu horren merkatua, Frantzian dagoela. Edo Frantziatik datozen turistek erosteko, edo Ipar Euskal Herrian dene frantsez. Hau da, ez dago pentsatuta produktu hori Hego Euskal Herrian saltzeko. Egia da, legeak
Eta administrazioak hainbat oztopo jartzen dituela tokian tokiko produktuak mugaren bi aldetan saltzeko. Multinazionalen produktuak aurkituko ditugu iparraldeko eta hegoaldeko supermerkatuetan, baina hemengo hartzain batek egiten duen gazta saltzeko lapurdin edo alderantziz, komplikatu xiagoa da. Bai? Baina, bueno, hor dago adibide bat, ekonomia euskaraz ere jarriko bagenu, eraikiko genuke, bestelako kontzientzia bat da. Ekonomia estrategiko baldin bada, ekonomia hori euskaldundu behar dugu. Harremanak, bigarren zatia, harremanak jarri dut. Lehen, aipatu dut, euskara, frantsesa jakin behar dute hegoaldekoek iparraldera joateko kafe bat hartzera? Jakiteko nun hartu, estres linguistiko hori ez izateko? Egin genuen alegin bat, nik zenik liburuan proposatzen nuen, kontua daulako aleginak ere, batzutan aleginak egin bai, baina lortzea beti zaila izaten da. Hainbat alegin egin dira, baina gida bat, sakeleko telefonoan izango genuke, Google Map pilotuta edo, eta baldin bazoazte Baionara, nik nahi dut hemen euskaraz zerbitzatua izan, ezpetakit frantsesik, edo euskaraz zerbitzatua izatea nahi dudalako, gida batean nora joan naiteke. Halako gida bat osatzea. Komplikatua da, saiatu ginen, eta, bueno, baina halako gauzak. Dena den, sortzea sare batzuk Euskal Herriko euskaldun guztiak harremantzeko. Gida izan daiteke gauza, tresna bat, edo beste tresna batzuk ere asmatu daitezke. Eta laneko hizkuntza da beste auzi bat. Noski, lanean euskara espaldin bada derrigorrezkoa, espaldin bagaude behartuta lanean euskara jakitera, lehen ejan dudan hori ez da hain errez gertatuko. Baina lanean euskara beharrezkoa baldin bada, euskarari ere prestigio emango dio, gainera mugimenduak, langileen arteko mugimenduak asko errestuko lituzke. Legea lege da. Ez ditugu guk egiten gure legeak, eta oraindik legez kanpokoa da, iparraldean behintzat euskara exigitzea, eta hegoaldean ere ikusten dugu zenbat aldiz izan diren epaiketak horren harira. Baina euskalgintzako sektore batek azken urtetan, orain hezkuntza euskaldundu da gutxi gora bera, ez lujalde guztian maila berean, baina egin dira gauza batzuk, ikusten da hala ere, euskaraz irakatsita ere 18 urtekin askok ez dutela nahiko maila ona gero euskaraz bizitzeko eta euskaraz lan egiteko, baina bereziki gero beren ekonomi, lan munduan, aisialdi munduan, lagun munduan, edabideen inguruan eta euskarak ez badu baten lekurik, ikasi duten hori, apur hori, azkar gal dezakete. Baina behin ikasi eta gero, eta ikusten badute ez, euskara behar dut lan egiteko eta beste motivazio batekin ere ikasiko lukete. Dena den, euskararen irakaskuntza azken hamarkadetan asko bideratu da kompetentzia linguistikora. Gramatika zuzen, nori, eta ortografia eta baina euskalduntzea ez da euskara jakitea nik inglesa jakingo nuken bezala, aditzak eta ikastea, baizik eta euskal kulturarekin konektatzea. Kulturaren elementua aparte uzten baldin bada, kultura, eta ez naiz, hitz egiten ari barrik kultura deitzen dugun ojetaz musika eta baita ere, egi baten sentsazio eta hori espaldin bada lantzen, euskara gelditzen da zerbait garai batez latina bezala, ez? Kontatzen da, lehen APS eskolan latina ikasten genuen, inorketzuen erabiltzen latina eta beraz latina ez egun gustatzen. Ea ez garen latina egiten ari, ez? Eta gero kultura sarea, hemen ere badauzkagu arazo batzuk. Justu jarri dut hemen argazki bat, antzerki batena, bere garaian asko ibili zen antzerki hori, Patxo Telleria eta Mikel Martinezena, Estokero. Euskal kantuaren historia bat, oso antzerki ona, divertigarria, eta pentsatu nago, antzerki honek bai, Nafarroa berean behintzat, Lapurdin, Superoan ere bai, funtzionatuko luke. Hango publikoaren zat, perfektua da.
Programatzea nahiko komplikatua zen, ze azken finean antzerki talde profesional batek badu aurrekontu bat, badu gastu bat, eta aretoa beteko balitz ere, bakoitzak 10 euro ordainduta, elirateke gastuetan sartuko antolatzaileak. Eta iparraldean, antzerki, musika, bertso saioak antolatzen dituztenak izaten dira ikastolak, AEK, beti kausa baten aldekoak, ez? Diru pixka bat irabazteko. Kulturekitaldi bat antolatzearekin batera. Baina ez dirua galtzeko. Ikastola bat ez dago dirua galtzeko. Ez du antolatuko ekitaldi kultural bat zorretan egoteko, nahiko lan duelarik urteko aurrekontura iristen. Noski, kultur zirkuituan dabiltzanek, zorionez Hego Euskal Herriaren zati honetan badago politika bat udalek eta laguntzen dute, eta antolatu daitezke hainbat kultur ekitaldi udalen diru laguntzei esker. Baina beste toki batzuetan ez dago, halago diru laguntzarik. Orduan, nola egin bermatzeko profesionalek eta amateurek, dena ez da profesionalen kontua, batzuk egiten dute musika amateurra izan da, edo antzerkia, eta nola egin mugiarazteko Euskal Herri osoan programazio bat, ez izateko tokian tokiko udal politikaren arabera programatzea gauza bat edo ez. Eta hor, eszena nazional bat edo antolatu liteke. Frantziak adibidez, badauka, zago ere kultur politikan. Frantziaren kultur politikan antolatuta dago, izan la zen nazional, eta Parisen dago zentroa, Parisen estrenatzen dira kultur ekitaldi antzerki eta abar, eta gero, badoaz, hiri txikiagotara eta hiri txikietatik herri handietara eta herri txikietara, hola dago. Eta horrek egiten du, Frantziako kultur programazio bat zer guztian. Eta Ipar Euskal Herrian Baiuran badago la zen nazional, Donibane Garazin ero badago Garazikus, agintzen dute horren arabera, zirkuitu horren arabera. Inspiratu gaitezen, eta zergatik ez dugu egiten, Euskal Eszena Nazional bat, baliabideak orekatzen dituena, eta bermatzen duena, hauek antzerki bat ateratzen baldin badute, lehenbiziko 10 aurkezpenak edo 20, ez dakit, bermatzea lujalde osoan. Eta ez programazio antolatzeko baliabide ekonomikoak dituzten udaletan bakarrik. Hori da beste gogoeta bat. Hezkuntzak badu bere inportantzia, eta hezkuntzan sareak ahemanak ere eraiki daitezke, hezkuntzan herri ikuspegi bat, lujalde ikuspegi bat eman daiteke, hezkuntzaren bidez egin daitezke baita ere gurutzatzeak, iparraldeko ikastolen artean eta hegoaldekoen artean, eta hor ere sortzen dira ahemanak. Hezkuntza elementu importante bat da. Behar bada urteetan, dena jarri dugu hezkuntza, apustu guztia egin dugu hezkuntzan, eta hezkuntzak bakarrik ez du salbatuko, ez euskara eta ez Euskal Herriko arazoak, hezkuntzak ere asko egin dezake. Eta hedabide nazional bat, hedabideen mundua Euskal Herrian duela 30 urte, baino gehiago, 30 urte bitartean gauza pila bat egin ziren. Gauza pila bat eraiki ziren tokiko komunikabideak, nazionalak, bestelako tresna kulturalak, euskalgintzakoak eta bar. Baina urteak pasatu dira eta mundu aldatu da, neke bat ere nabaritu da. Gaur egun dauzkagu dozenaka hedabide txiki, erronka oso zailei erantzuten denak, baina dozenaka horietan bakoitza ahul
denen artean sekulako sarea, sekulako langile andana dago, ez badago sare bat egin alizateko edabide nazional sendo bat. Gaur egun komunikabidek, gaur ez naiz aritu komunikabidetaz hitz egiten, ikertu dugu baita ere euskarazko komunikabidek Euskal Herriaren ze representazio egiten duten, bai terminoetan eta bat datuetan. Garbi dagoena da, edabidek egunero ikusiko dituzue albisteak, langabezia, edo Hego Euskal Herrian, edo Euskal Autonomia Erkidegoan. Ezakit, suizidio tasarekin ez, bada kasu on bat. Edozein gauza da EAE edo Hego Euskal Herria. Inoiz ez Euskal Herriko datuak. Eta horrekin egunero gure komunikabidek mapa bat eraikitzen digute. Ez dena, mapa niretzat behintzat desiragarria, Euskal Herriaren zati bat beti bazterrean gelditzen da. Baina edabideetan dagoen baliabide guzti hori beste era batera antolatuz gero, edabide nazional sendo bat gaur egungoa antolatu liteke. Beste erronka asko ere badaude tartean, baina bat da hori, ikuspegi nazional hori eraikitzea. Estatistikekin lotuta, beste diapositiba bat dut, ez da agertu. Kirola. Kirola da beste elementu bat geografia irakasteko balio diguna. Kirola edabidek asko aipatzen dute. Kirolzalea izan ala ez izan, futboleko berri badugu egunero edo lastelenero eta futbolarekin Espainiako geografia. Noren kontra jokatu den Realak, noren kontra jokatu den Atletikek eta nora joan den, eta bar. Eta berrikitan badakigu ez, Espainiako kopa eta bar. Kirola ez da bakarrik kirol handitzat jotzen den hori mediatiko eta milaka jenden biltzen dituena. Kirola da beste milaka gehiago praktikatzen dutena. Kirol ez profesionala, umeena, edo profesionalak ez direnak, eta ez bakarrik futbola. Antola litezke hor Euskal Herri mailako lehiaketak. Ze hor ere oso araututa dago kontua. Nafarroko korrikalari bat bazen, Euskal Herriko txapelduna izango litzitak ezatekeen, baldin eta Euskal Herriko txapelketa izan balitz, baina irabazteko Gipuzkoak baten kontra edo Bizkaitar baten kontra edo, EAeko baten kontra, jokatu zuen finala Espainiako final bat. Ez da posible zirkuitu legaletan Euskal Herriko txapelketa bat antolatzea, ez da amateurren munduan ere. Hori, buelta batzuk. Duela urte asko antolatu genuen, sortu genuen Euskal Herriko mus txapelketa. Eta Euskal Herriko mus txapelketak bere bidea egiten du. Konplikatua izan zen, ze mus txapelketa ere oso araututa dago, eta dago Frantziako zera, Espainiakoa, Argentina eta bar, eta Euskal Herria etzen existitzen, pilotan ere nahiko eztabaida izaten da horrekin. Horiek dira, Euskal Herriko mus txapelketa antolatu zen, mus txapelketa ofizialetatik aparte, paraleloan. Horiek dira, esploratu beharrekoak ze. Umeen arteko lehiaketak egiten badira rugbian edo eskubaloian edo nahi dena, egun batez maulekoak lehiatzen badira jasatekoen kontra edo lizarrakoen kontra, hor sortzen dira bestelako herri ikuspegi batzuk, bestelako mapa mental batzuk, eta bestelako harreman sare batzuk. Eta elkarguneak behar ditugu. Elkarteak, laguntaldeak, gure sare virtualak, errealak, bestelako zer gauza anitz. Azkenean, honekin adierazi nahi dudana da, politika instituzionala gaur egun antolatuta dagoen bezala, nahiko oztopo dela Euskal Herriaren egituraketan.
baina instituzioetatik aparteko zeregin guztiak, gizarte ekimenak, kultur ekimenak, ekimen politikoak, eta hor instituzioetik aparte egiten dela herri bat. Eta elkargune horiek behar ditugu. Elkartu behar gara naturalki, elkarteetan edo gure zirkutuan. Wikipedia bezalako sare bat. Wikipedian ez da jende asko elkartzen Wikipedian, baina Euskal Herri osoko jendea dago. Bertsozale elkartean. Bertsozale elkartean, ez dituta aipatu zenbait eredu. Baitugu, Bertsozale elkartea, Udako Euskal Unibertsitatea, ikastolen elkartea, hainbat eredu ditugu Euskal Herri osoko jendea biltzen duena, ez? Eta gauza batzuk handiak dira, beste batzuk xumeagoak, baina horrela joango gara herri hau batzen. Estatistikak aipatu ditut, diapositiba lehenago jarri behar nuen, ezagitzagetik mugitu dudan. Gaindegia desagertu edo eten zuen gaindegiak bere ekinbidea baliabide ekonomiko faltagatik, zorionez orain ari dira, berraktibatzen gaindegia, eta badituzte proiektu interesgarri batzuk, dena den baliabiderik ez du Espainiako Frantziak ez du egiten. Frantziak ez du ematen Ipar Euskal Herriko daturik. Espainiako datu eta Euskal Autonomia Erkidegoko datu olde handi horren parean beste datu bilketa bat egiteko baliabiderik ez du, sekulako desoreka dago, baliabideen aldetik, kulturan bezala, baina area handiagoa, baina guk ez badugu nahi egunero albistegietan ikusi Euskal Herri mutilatu bat, zatitu bat, hautsi bat, behar dugu gure estatistikak, nik ez dakit estatistikak zenbaterako balioa duten egia jateko, Davidei asko gustatzen zaizkie, egesak direlako gero hortik grafikoak eta egin daitezkelako, nik uste datuen mozkorraldi horretik ere atera beharko dela, Euskal Herriko datuak behar ditugu. Behar dugu egituraketa bat, Euskal Herriko datuak biltzeko. Eta horretan lehen aipatzen nuen edabideen arteko bestelako antolaketa batek ere asko lagunduko luke. Bestea da, hageman sareetan, kirola eta aipatu den hori, pixkat desordenatu ditu diapositibak, ezagitzagatik, baina, bueno. Anekdota bat kontatuko dizuet bertso txapelketako bertsoro bati buruz. Behin, Donibane Loizuneko saio batean, bertsolari batek aipatu zuen Bimbo eta Nozia. Eta publikoan zegoen batek, zer da hori? Iparraldekoa zen. Eta hogan galdera zen. Bertsolariak gaizki egin zuen Donibane Loizunen Euskal Herriko txapelketa nagusiko kanporaketa batean, Bimbo eta Nozia aipatzean iparraldean ez baita erabiltzen ez bat eta ez bestea, ala iparraldeko horrek jakin beharko zukeen zer zen Bimbo eta zer zen Nozia. Atera bidea egisa da. Hagemantzen baldin badira naturalki iparraldeko eta hegoaldeko aurrak, berehala merienda batean ikasiko lukete zer den Bimbo eta zer den Nozia. Eta hegoaldeko ikasiko lituzkete iparraldeko zenbait gauza. Beraz, hor, lagun arteko hagemanak, familien arteko hagemanak, hau da, eraiki behar dira, erreferentzia guztiak ere, konpartitzeko eta elkarrekin ikasteko, ez? Ez baldin bada gara hageman zen, eta estralurtajai bezala begiratzen badiegu, laboa kantatzen zuen, ez? Zoriontsuak aldira mugaz bestaldeko horiek, ez? Hortik ere hasi behar gara. Nik hortan bukatuta aurkezpena, baina seguru galderak edo eztabaidarako gogoa edo baduzuela. Bai.
Historiaren ezagutzan, bai, ez dut aipatu, askotan aipatu izan dute, gai hori historiarenak, asko kezkatzen hauen gai bat delako. Historia, hezkuntza, kurrikulumako kontuak, ez? Aipatzen dute, liburuan zati batean hori. Hegoaldeko, uste dut iparraldeko ikastetxetan historia gehiago lantzen dela, askoz gehiago, ordu gehiago eskaintzen zaizkio, baina kasu guztietan, batzuek ikasten dute Frantziako historia, edo historia Frantziaren begietatik kontatuta, eta beste batzuk ikasten dute Espainiako historia, edo historia Espainiako begietatik kontatuta. Horrek egan edo, adibidez, hegoaldean, ume batek oso gainetik ikasiko duela ikastekotan Lehen Mundu Gerra. Edo, iparraldeko ikasle batek oso gainetik, eta Bigarren Mundu Gerraren kontestuan, ikasiko duela 36ko Gerra. Eta beti ere Espainiako ikuspegitik. Badira irakasleak, historiako irakasleak, beren borondatez, saiatzen direnak kurrikulumaren bazterretik hainbat gauza irakasten Euskal Herriaz, oso gutxik. Oso gutxik. Nik ikaslei, 18 urteko ikaslei galdetzen diet zer dakiten Euskal Herriko historiaz, urtero galdetzen diet, eta ez dakite ezer irakatsi. Gutxi batzuk bai, eta jaten dute bai, irakaslean eukalako oso interesatuta gauza bitan, eta hartzen zuelako ardura bat kurrikulumetik, kurrikulumak berak, eta historiako irakasle izan zen, badakizu nahi baino gehiago, kurrikulumak berak jartzen ditu hainbat helburu eta denbora mugatua da eta egon zaila da, zirrikitu batzuk aurkitzea, beste eduki batzuk ere sartzeko. Baina, matematika. Matematika, 4x4, berdin 8, horiek evidentea dira benan. Matematiketan ariketa bat da, trenean zoaz, ez dakit nondik, ez dakit nora. Beste kilometro ordutan eta ez dakitzen, bai? Trenean zoaz ez dakit nondik, ez dakit nora, izango da hemen, trenean zoaz, Zaragozatik, Sevillara, eta iparraldeko batentzat, Bordeletik, Estrasburgora. Izango baliz, trenean zoaz, Baionatik, Bilbora, hor ere egiten da mapa bat. Ez matematika. Zer guztietara ekar dezakegu hori. Baina historiaren irakaskuntza, uste dut oso importantea dela, ez badakigu ze pasatu den egi honetan, eta gure gazteak ez badakite, eta gazteak ez direnek ez badakite ze pasatu den egi honetan, ezin dugu esplikatu egi honen egoera. Eta azken aldian badira eztabaidak, ez, duela urte batzuk gehiago, historizistak eta historiak ez du justifikatzen, ez da justifikazioa aurkitu behar Nafarroako erresuman, Euskal Estatu bat sortzeko, eta bar. Nazioartean denek ulertzen dute, Nafarroako erresuma existitu zen, eta beraz aldarrikatzen dena, konkista bidez galdu zen erresuma hori berreskuratzea. Eta hori denek ulertzen dute. Sekula existitu ez den estatu bat eraikitzea gehiago kostatzen da ulertzean. Izan dugu, justifikazioa da, herri hil bat izango bagina, Euskal Herrian espaliz gehiago euskaldunik, eta ez borondaterik eta ezer, izango zen gara bat ez Nafarroako erresuma, baina horrek ez du justifikatzen. Horrek soilik ez du justifikatzen. Gutxietxe ere ez da gutxietxe behar. Zilegitasun bat ematen dio, ez paliz izango sekular estaturik. Harinez pixkat desbideratzen. Ikastoletan kurrikuluma berdina da, hegoaldien eta iparraldien ikastolaz daude. Kurrikuluma egiten lan pasazituzten urte batzuk garai batez, Euskal kurrikuluma edo hori, baina uste dut ez dela indarrean jarri. Iparraldeko ikastoletan, derrigorrez jarraitu behar dute Frantziako hezkuntzak jartzen duen kurrikuluma. Badaude material batzuk sortzen direna, pixkat. Oraintxe sortu dute historiako liburu bat
kurrikulum ofizialari lotutakoa, baina Euskal Herriko ikuspegitik kontatzen duena pixkat kurrikulum ofizial hori. Baina kurrikuluma, azterketak egin behar direnean gero, Parisek agintzen du, ze galdetuko den azterketan. Zuka zenon galdera bat? Bai.
mila esker. Ideia pila bat dira hor. Kantuen adibidez aipatu duzula, guk orain UEZin aurten sortu dugu Euskal Kulturaren eragiletza masterra izeneko bat, eta ikasle batzuk ari dira ikerketa batzuk egiten, eta besteak beste ikerketa galdera bat badugu hortan. Ze 100 kantu irakatsi beharko lirateken derrigorrez eta horako gauzak. Pertsonen zerrenda ere oso interesgarria, eta bueno, nik uste dut horako ideiak beharrezkoak direla, eta falta zaigu egenetan antolaketa. Irudipena daukat, ideia onak dituzten jende asko dagoela, kezka ere baduen jende asko dagoela, baina ez gaudela antolatuta. Bakoitza bere aldetik, edo bakarrik, edo taldetxo batean, baina elkarren berri gehiegi gabe batzutan, eta berri izan da ere antolatu gabe, eta behar hasi beharko ginateke antolatzen, ez? Eta gero bestea da, nik kezkatzen hauena, gazteak, 20-30 urte bitarteko gazteak, beste parametro batzutan daude, eta ez du ematen momentu honetan oso diskurtso erakargarria denik nazioa, hizkuntza eta kontu horiek, baina, bueno, behar hor, gogoeta batzuk egin behar ditugu gazte horiekin, berritzeko pixkat gure planteamenduak euskararen eta egi ikuspegiaren gaia erdigunera ekartzeko. Edozein kezka, dagoen edozein kezkari erantzuten dio gure kezka honek. Denen gainean dagoen kezka bat dela, ez? Bai. Bai, nik termino horrekin bat egiten dut, eta erabili izan dut. Eta zentzu askotan dago kolonizatuta, kulturalki, badakigu zein kulturak agintzen duen, ekonomikoki zeinek agintzen duen, ekonomikoki baita ere badaude politika ekonomiko batzuk, edo etxe bizitzaren merkatu bat, eta hori areagotzen duena, baina ez dugu guk agintzen gure lujaldean, ze gainetik dauzkagu Parisko eta Madrilgo legeak, beraz hori, gertatzen dena da, kolonizazio hitza aipatzen dena batzuk uste dute koloniak bakrik Afrikan daudela, ez? Edo zeudela, baina Afrikan edo Ameriketan eta Asian. Bai, eta ez metropolioa deitzen den horretan, baina, Frantziaren koloniak dira itxasotik ala jaten dute gainera. Eta orduan ematen du Frantziaren eremu horretan ez dago kolonialik. Frantzia kentzen baldin baduzu Euskal Herria, kentzen baduzu Bretainia, kentzen baduzu Kortxika eta Oksitania, Frantzia beste zerbait da. Espainiak hartzen badu Portugal emegun batez, deite dezakezu Espainia, baina Portugal ez da pegatuta dagolako Espainiari, elizateke utziko kolonia izatea, ez? Ni zurekin bat nato, ikusten kolonizazio bat dela. Hori gainera, bere garaian Manes Goienetxek idatzi zuen liburu bat, 19. mendean nola demografia aldaketa bat izan zen, Lapurdin, herri batzutan ziren 5.000 biztanle momentu batean, pila bat joan ziren Ameriketara, eta etorri ziren 20.000 Frantziatik. 5.000 gehiago. Eta jaten zuen, hori, Israelek egin duenean Palestinan izen bat du, ordezkatze koloniala, eta hori erabili zuen Lapurdirako.
Okzitania osoa ez da gaskoina. Gaskoinia da Okzitaniaren mendebaldea. Eta Bai. Bueno, nik Tolosako, Okzitaniako Tolosa aipatu dut, eta hori ez dut uste Gaskoiniako lujean den, hori Okzitania da. Bueno. Mila esker. Oso interesgarria, eskerrik asko. Galdera personal bat bakarrik. Zure aitona gogoratzen duzu berarekin hitz egiten, edo ez bera zu gaztegia... Nik naukan 14 hilabete. Zuzen, naukan 14 hilabete. Etxean inoiz entzun alduzu behin Aretxabaletara etorri zela eta hemen berso saio bat egon zela eta ume txikiak zure aitonari abestu ziotela eta zure aitona negarrez ikusi zutela hemengo berso zale asko. Hori entzun daukazu. Donostiko berso saio hori oso famatua da, txistu egin ziotelako, eta gero berak esan zuen, bueno, txistu egin idazute, baina ni oraindik maite zaituztet, esan zuen. Orain dela 50 urte, hemen hasi zen, lehenengoko berso eskola, eta horko mutiko txikiak, zeuzkaten 6, 7, 8 urte, eta ikasitako berso batzuk oholtzara igo eta abestu zioten zure aitona eta Makini. Nik orduan 16 urte neukan. 15-16 urte neukan, eta zuen aitona oso unkituta zegoen eta negar egin zuen. Orduan, txistu egin zioten eguna ere badago, eta hori mundu guztia daki, baina Aretxabaletako, patron batzuk Aretxabaletako unibertsitatean lan egiten duzu, ezta? Hor galdetzen baduzu, Jon Sarasuari edo olako batzueri, pentsatzen dute haiek izan zirela, kantuan izan zirenak. Eta, nire aita irakaldea, nire abizenako ikolea da.